bukatzen, Euskaraldiari ongi etorria ematera etorri gera, badakizue pandemia bat pasa berri degula, eta pandemiarekin mundua gelditu egin da, eta euskararen aldeko ekimenak ere bai. Hoien artean euskaraldia. Euskaraldian martxan jartzen zen bakoitzean, kriston oi hartzuna sortzen zuen. Korrika garrantzitsua izan da. Hilabete gutxi barru, euskaraldia izango da. Eta 22. korrikari segida eman nahi dio. 2022ko azaroaren 18tik abenduaren 2 bitartean burutuko den Euskaraldiaren 3. edizioa aurkezteko bildu gara hemen. Hitzez ekiteko garaia izango du aurtengoak leloa, eta hor jarri nahiko genuke azpimarra. Euskararen erabileran aurrerapausoak emateko balioko duten urratsetan. Euskaraz hitz egiteak hobetzen laguntzen dit, eta nau gaizki sentiarazten. Eta da zuzen ere, ekimenak sortzen duen ilusioa. Niretzako hori da daukan ezaugarri azpimarragarrienetako bat, ez? Musikan bezala, ez? Musika eta elkarrizketa bat egitea lotura handia daukate, ez? Nik, improvisazioaren musikan nabil, jasaren munduan, eta elkarrizketa bat da, improvisazioa txiki bat. Nik uste nire lorpenak hortik etorri diala, ez? Kontziente izatea ze momentutan gauden euskaldunak bakarrik eta euskarari erabilpen gehiago ematea batez ere kirol esparruan nagonean. Hizkuntza bat aurkitu nuen, belarria prest izan nuelako. Eta aurkitu nuen hizkuntza horrek bizitza berri bat, guztiz hizkuntza berri bat eman zidan.